Ana, zein da Gurutzetako esperientzia? Asko zumeago eta askoz laburrago, ez? Gure atzo Iñaki Martínez Lunak esaten zuen gauzak planifikatu behar direla, baina batzutan Euskaldunok ekin egiten diogula eta horrela ziginen gube. Planifikatu genuen normalkuntzako lana, ez? Eta gero, eremu guztietan edo alik eta eremu gehienetan parte hartzeko edo implikatzeko nahi horretan, ikusi genuen iaia gure burua horre agenda 21ekin batera lan egiten, ez? Orduan, horre egiten genuen guk horre urtetan komiki lehiaketa bat, pizka bat euskera ez formala lantzeko, beti gaiak ziren euskal kultura, eta pizka bat tradizioak eta lan ikasleek ikus dezatela, eta momentu baten ikusi genuen agenda 21ekoek ere zeo zer errotu nahi zutela hor institutuan, eta erabaki genuen batera egitea, ez, aprobetsatu genuen, horretarako ez dakit imaginazioa edo zer izan genuen, ura edo gure asmoa zen lanbideak lantzea, eta horiek energiak eta holako agenda 21eko gai horrekin, eta uztartu genuen errotak, almadiak, komiki baten, eta azken finean esperientzia polita izan zen, eta lortu genuen, gutxienez, erainkorra eta horre bidai lagunak izaten, ez bakarrik izatean. Gero ere, beharrak, azken finean ez dakite, beharrek agintzen gaituzte, eta bizka bat bultzatzen gaituztela, ere ikateak, ez? Azken finan zeo zer egin nahi baldin bagenuen, behar genituen tresna berriak. Egia da hemen nik uste zaila da verbalizatzeko eta horre egituratzeko, ez? Baina importantea da elkarbizitza berak, ez? Irakasleen arteko sintonia eta argi dago guztion artean ez da hola sortzen, baina batzutan sortu egiten dela, eta aprobetsatu egin behar dan. Orduan, momentu baten, empatia sortu zen ikateko arduradun artean eta normalkuntza batzordekiden artean ez bakarrik nirekiko. Eta orduan, atara zitzaigun oso proiektu polita, komiki batzuk digitalizatu genituen, beste batzuk animatu eta egia zen, esperientzia politak ikasleek gustorago egon zinen, aritu zirene lana gustora, eta eta handik, aurtengo ikasturte honetarako berriztatzeko proiektua batera aurkeztu dugu, ez? Orduan, nahi gabe, nahi gabe, intentzio pizka bat bai egon dela, baina zen nahi dut, ia planifikatu edo egituratu barik zer nahi genuen edo lan, azken finean egin dugu zehar lerro bat edo horre lan egiteko nik uste nahiko interesgarria eta batez be ez gaudela bakarrik edo ez dugula klaustrokideak ez ditugula bombardeatzen, orain agenda 21ekoak hau egingo dugu, orain momentu horretan zara normalkuntzakoa, orain irakasleak egin behar dago ez dakiz zer ikatekoa, orduan, globaltasun txiki bat eta asko zumeago, baina nik uste lortu dugula.